Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan Amaiur herria hurbildu gara. Hemendik Gorramendi mendia igoko dugu. Gutxi gora bera, 6,5 kilometrotako ibilbidea daukagu Amaiur herritik Gorramendi mendira. Hortik Gorramakil mendia igotzeko aukera izango dugu. Hemendik Amaiur herritik kriston igoera daukagu eta hantxe bertan kriston parajeak ikusteko eta disfrutatzeko aukera izango dugu. Gaurko eguraldia kriston eguraldia atera da. Eta badirudi prebizioak nahiko eguzkitsu eta temperatura honeko eguna izango dugula. Baina batez ere beti xira hartuko dugu gainean. Orain berehala kenduko dugu eguzkia jotzen duelako. Baina ura hartuta gora igotzeko eta parajea disfrutatzeko aukera izango dugu. Hementxe hasiko dugu gure ibilbidea, Amaiur herrian. Bagoaz! Gorramendi mendira igo baino lehen, herrian zehar barna bi iturri ikusi ditugu. Gogoratu beti mendira joateko ura eraman behar dela. Plastiko hauek korrika egiteko normalean asko erabiltzen dira. Orduan hauetako bat 500 mililitro beteko ditugu urez, gero Gorramendira igoteko. Badaezpada beti motxilan beste kantinplora bat eraman beharrezkoa da. Ura oso garrantzitsua delako. Beraz, ura bete eta gora abiatuko gara. Bagoaz! Kaixo, gaur Gorramendiko menditontorraren naturguneak eta haren ekosistemak eta berezitasunak erakutsiko ditugu edo saiatuko gara bisitatzen. Gorramendi baztanen aurkitu dezakegun menditontor izugarria da. Hemen oso dominantea eta Otxondoko portuko pista edo oso polita da. Gainera, egun polita aukeratu dugu, beraz, ea sortea daukagun eta ea nolan portatzen den natura. Atal honetan Gorramendiko bidean gaude eta bidean Otxondoko gaina aurkitzen dugu. Otxondo bada xareta eta baztanen arteko muga bat hementxe nahiko laua da, ze Gorramendi
1000 metroko altuera, baina gehiagoko mendia da, eta hementxe aprobetxatu izan dute bai historian zehar, bai kontrabandistak, bai gaur egun eta milaka urtez, bai intsektu migratzaileak zein hegazti migratzaileak. Aprobetxatzen dituzte malda eta bailaren altuerak, haien bidaiaz mendi hauek zeharkatzeko. Adibidez, hementxe, enaraba dator iparraldeko bidea migrazioan orduan maiatzeko herrialde hontan. Ere, muga hontan bereizten dira zerutik diharduten urek. Hementxe, alde honetara, iparralderuntz, iparraldeko urek beruntz egingo dute itsasoruntz, iparralden, aldiz, hegoaldeko urek baztan, endabizi Aranea, gero baztan, eta Bidasokako bidaia hartuko dute erortzen diren ur horiek. Bueno, hemengo Gorramendiko magaletan adierazgarria da, bai basoz, bai larrez, alderatzen diren paisajea eta horrek adierazten digu urteetan zehar ustiatu egin dela mendia modu ezberdinetaz. Bai esplotazio forestala egon dela eta bai abeltzaintza. Azkeneko urteetan abeltzaina edo abere izateko esplotazioak gutxitu egin dira desente. Neolitikotik onat egon diren larreak orain desagertzeko zorian daude. Horrela, ez ditugu hainbeste agin edo hainbeste abere mendietan ezagutzen dugun, orain arte ezagutzen dugun paisaiak pixkat hola mantentzeko. Horretarako, urtean behin, sua edo pixkat larre hauek piztu egiten dira. Bai, Nafar gobernuaren baimena beharrezkoa da, eta egun konkretu batzuetan egin behar dira, batez ere haizerik ez dagoenean. Horrela, lortzen dugu larre hauek mantentzea. Erretako zuhaizka horiek ongarritzen dute berriz ere larreak eta berdetasun hori lortzen dugu. Ikus dezakezuenez nola urte bat pasahala ja iratzeak goruntz egiten dutela. Beraz, berriz ere larre hauek agian urte batzuk erosiago berriz ere akzio hau egin beharko dugu edo abeltzaina pixkat alba dugu gehiago garatzea. Bueno, hementxe baditugu, hemen Baztan ibarreko protagonista batzuk, gaur jotzen duen eguzkiarekin, itzalaren bila dabiltzaten ardi batzuk. Hauek dira protagonistak, esaterako, haiek direlako, beste etxaberen artean, gure paisaia modulatzen duten protagonistak alegia. Hementxe, aprobetxatzen dituzte, urteak eta urteak hemen eman dituzten, baiaritz zein pago monumentalak. Etorri gaitezke eta haietaz disfrutatzea. Batez ere, freskotasuna bilatzeko egungo protagonistak bezala. Gaur, Amaiurren gaude. Amaiur, Baztango herri bat da. Naiz eta 1929an sartu zen ja Baztango udalerrian. Batzuk diote, Amaiur bai Erdi Aroan Baztango udalerrian zegoela,
baina gero ja atera zen eta ja herri independientia zen. Amaiurko herriak 281 biztanle ditu, eta famatuak dira alde batetik bai hemen sarreran daukagun errota, baita ere nere gibelean daukagun arkoa, eta batez ere bere gaztelua. Amaiurren, batez ere karrika nagusi bat aurkitzen dugu. Karrika hau Erdi Aroko errepidea zen, eta errepidearen bazterretan etxeak eraiki zituzten. Baita ere, sarreran arku hau aurkitzen dugu. Arku hau 17. mendean eraiki zuten, badirudi egon zela olako gaixotasun bat, gaixotasun horrek ez zen herrian sartu, eta horregatik eraiki zuten olako atea edo arkua. Hala ere, orain dela urte batzuk, istripu bat egon zen, kamioi batek arkua bota zuen, eta gero ja berraiki zuten. Lehenago aipatu dudan bezala, Amaiurko herriak karrika nagusi bakarra dauka, karrika honen inguruan bazterretan etxeak eraiki zituzten, eta gaur egun errepide zahar hau ezaguna da Baztango Doneiako bidea bezala. Amaiurko plazan gaude, eta hemen nere gibelean daukagu Amaiurko herriaren etxea. Kontutan izan behar dugu, hau ere bere garaian herriko udaletxea izan zela, eta baita armarrian, Baztango armarria egon beharrean, ezkil bat aurkitzen dugu. Hau zen Amaiurko armarria, armarri zaharra, gaur egun ere hemengo etxeetan ikusten den armarria. Beno, iritsi gara borda batera eta hemen bidegurutze txiki bat dago. Orain, zuhaitzetan dagoen marka txiki honi jarraituko diogu, laranja kolorikoa dena, eta hemen ikurren dugu zuhaitzera, baita markatuta dagoela, bidetxoa jarraituko dugu. Hemendik tontorrera aldapa handia daukagu. Beraz, aurrera goaz.
Nafarroaren iparraldean, Gorramendiren inguruan, beti egon da ehizaren tradizio handia, batez ere usotegietan egiten dena. Bada Pagauso migratzailearen ehiza. Horrek urriaren endabiziko egunetik azaroaren 15. aldira arte dihardu. Hementxe ikusi dezakegu lerro aunitz daudela mendikate hauen larreetan. Migrazioa ematen da Nafarroako iparraldean, ze Nafarroa oso ongi kokatuta dago Paleartikoan. Itsasoa oso hurbil daukagu eta hemendik aurrera gure menditontorrak 1000 metrotik gorako altuera izaten ohi dute. Beraz, gaztiak, intsektuak eta historian gizakiok ere erabili ditugu leku hauek, mendate hauek zeharkatzeko. Lehen ere egiten zen ehiza orain udaberri partean, baina oso importantea da ehiza hori, udaberriko ehiza, pixkat bertan bera uzteaz. Neguan etortzen diren eta pasa duten hegazti, bai gazte zein heldu, bueltatzen dira ja Europara ugaltzeko. Aldiz, tradizioa, udazkeneko ehiza, oso importantea da gure herrientzat, gure baiarentzat, eta errekurso bai turistiko, bai ekonomikoa bada gure Pirineoetako herrientzat. Gorramendiko ingurunean haitz dezente ikusten ditugu ingurunan. Askotan, larreen eta basoen artean. Hortxe, higaduraren efektotaz, uraren jarioa eta urtea pasa ahala, afloratu egiten dute. Fijatzen bagara, baztango lurrak oso gorri dire. Horrek esan nahi du, burni desente dutela lur horiek eta aurkitzen ditugun haitzak eta zoruak. Gure arbasoek hemen lantzen zituzten burni horiek meategien bidez. Lehen esan bezala, fija zaitezte zenolako harri gorriak aurki ditzakegun hementxe. Aritzakun ibaiko lehendabiziko uretan. Alde honetan, Gorramendi mendiaren mendebaldean, Aritzakun ibaia hemendikan abiatu egiten da. Aldiz, bestaldean, ekialderuntz, Urrizate erreka beruntz egiten du. Biak, da nivel delako ibaira, iparraldeko ibaira eta adur ibaira jeisten direlarik. Harri hauek oso borobilduta daude. Horrek esan nahi du, urak kolpatu egin duela beste arroken bila eta beitu zenolako forma bitxia suertatzen den. Hementxe, baso honen barnean, ezaugarri bat aurki dezakegu. Hemen atzekaldean, pago honen enborraren dagoen etxola bat alegia. Noren etxe bizitza izango da? Kabikutxau. Xaguzaren etxola bada eta
fijatzen bazarete, badu olako forma bitxia, haiek behar dute olako pareta lurreratzeko diseinatuta, eta hortik gora egiten dute. Baliteke orain, egunez, barruan egotea, bai ugaltzen, bai eguna pasa. Gero, mesede handia egingo ditugute gauez, mugitzen direnean, ehundaka intsektu janez. Askotan, jartzen dira basoetan eta zuhaitzetan, ze zuloak behar dituzte haiek eguna pasatzeko. Zuloak ez baldin badaude, oso erabilgarriak izaten ohi dira, kutxa hauek haien lekua eta jana egonda etxe bizitza aurki dezakete. Hementxe dugu Isabel Aldeman, amaiurtarra, amagina, eta baita ere Baztango mendigoizaleen kidea. Bai, hala naiz bai. Orduan, zuk ja sortzez amaiurtarra zara, orduan nolako harremana dauka Amaiur adibidez hemen inguruko mendiekin? Lotura izan du Aritzakunekin adibidez, eta Aritzakun derriak itzulegira tortzen ziren, eta itzulegitik Antzabal gibeleko handetik ohi dugu gure inguruko mendixka txiki bet Antzabal Amaiurrera. Gero Gorramendiko kateak egin, 1958 eta 1918 artean egon ziren Ipar Ameriketako militarrak, hor telekomunikazio sare bat edo osatu zuten, edo ez dakit. Eta garai hartan gazteak zirenak soldadua denak Gorramendin ine dute. Eta orduen pentsa, nahiz eta Amaiurko muga itzulegin egon, Arizkun eta Erratzukin, Gorramendi arron presente egon da Amaiurtarrengan. Eta gero gisa berean Alkurruntz, Alkurruntz eta Otsondo, Alkurruntz betarte, horiek ere Amaiurta Baztanen artean muga egiten zuten, eta adibidez txikitan lehenbiziko komunioneain ondotik tradizioa zen apezakin alkurruntzera gatea, eta ni txikitako oroitzapenako ixe dut horko Frankok sortutako linea P edo hortik pasatzen da, eta horko tunel batean sartu, eta horko nidotan ibili, eta holako gauzak. Bai ez, gaurine badaukagu ere aukera ere, hor daukagu naski da hemen zonaldeko bunkerra handiena, horko tunelak eta askileku ere ikusgarria da. Hor dauden ikuspegiak ere ederrak dira, bai Gorramenditik eta bai Alkurruntzetik ikusten diren ikuspegiak. Orduen nik errain nuke lotura edo hurbilen tugunek direla txikiek Antzabal eta Mendixar, eta gero Undixaokoak, Betarte, Alkurrutz, Otsondoko lepoa, Goizamendi, eta horko kateoi dena itzulegiraino, eta gero Gorramendi eta Izpitza. Gero baita ere, zuk Amaiurtarra zara, eta Amaiurko baserri batean sortu zinen, ezta? Bai, ni sortu nintzen Mendialden, lehen jatetxea izan zen, eta orain apartamentu batzuk direnak, hortxe sortu nintzen ni. Eta noski baita harremana handia zinuten, edo daukazue, nekazaritzarekin eta hemen bertako landa eremuarekin. Badakin naski gainera, naski zure ama baita fama handia zaukan, edo bazituen berak egindako ardiesnearekin gaznak. Bai, nire aite hartzaina zen, betidanik, eta ama berriz ostalaritza munduen ibilie 15 urtetak aitzin, iparralden, Biriatu aldean eta itsasun eta horietan. Eta, ezkondu zirenean, aitak erakutsi ziot, gazna iten, eta gero, azkenean gazna hobeak amak iten, aitako baino, eta hori izan zen bere ogibidea jatetxeekin batean, ez? Gazna salmenta eta gaztanbera kaikoen ine, harriekin ine, jatetxe garai hartan, fama handi hartu zuen. Gero gutxiagotan iten zuen zenderena ere,
gazurekin Bai. egiten den gasna fresko hoi, eta jubiletu zen arte, hortan ibili zen, eta hoixe, mendialde izeneko gasna izan zen, produzitu zuena, bai. Bai, aipatu duzu baita, nola oraintxe bertan, zuen etxea, baita landaetxea da. Bai. Orduan, nolakoa da gaur egun hemen inguruan daukagun nekazal mundua, hori nekazaritza, landaetxeak eta bar, nolakoa da gaur egun? Bueno, hasiera ez dakit duela 25 bat urte dola izan zen, edo behar bada, bai edo gehiago, hortxe hasi ziren lehendabiziko landetxeak nolapaitere garai hartako nekazariei edo bere ogibidea konpletatzeko, ez? Eta hor zituzten eraikinak eta moldatu eta kanpoko jendeari nekazaritza eta abeltzaintza urrunetik bizitzen zuen jende horri hurbiltzeko nolapaitere, ez? Bizi modu hortara eta dudik gabe hola, etxeak moldatu bidena ere, bertze diruetekin bat ateratzeko. Horrek haunitz evoluzionatu du, gaur egun, haunitz, eta badaude oino nekazariak landetxeak dituztenak ere, baino ez dakit, zenbakiri jakin gabe erreinuke aize gehiago dela bertze gize, hor dituen eraikin batzuk konpontzeko modua ikusi duela eta mantentzeko modua ikusi duela hortan, ez? Beti ere komplementu bat bezala. Batzuk badire hortaik bizi direnak, profesionalizatu direnak edo, eta horiek ja, afariek ematen dituzte, eta gozariek, eta baino gutxienekoa da ere, ez? Oraindik ere nik uste dut haunitzen dako komplemento bat dela. Eta gero abeltzaintza eta nekazaritza, hortan zenbakirik ez dut ere, baina uste dut azkeneko 50 urteoketan beti beitikara induela, ez? Bai. Orduan, errantezakegu, azken finean, bai landaetxeak eta baita izan daitekela nolaitere nekazaritzaren munduari emateko lako irtenbide bat, edo etorkizuna gutienez. Bai, nik uste dut elkarbizitze ona dutela, biek ere turismo jasangarriaren barne kokatu daitezkela, eta bueno, dudik gabe nahiago genuke nekazari gehiago izetea ala ere, ez? Azken finean hemengo mendiak eta hemengo parajeak eta garbiak eta pollitak edukitzeko, beharrezkoa nahi eta nahi ez nekazaritza. Nien ez nekazarie, eta baino bai mendizale arrandozun bezala, eta konturetzen naiz azkeneko 30 urteoketan zenbat bidexka neonek urritzen dituenak, eta urtetik urtera polliki este nahi diren, ez? Eta aiatuko da momentu bet, jaia ezin garela, ez dakit batzutan desilusio sartzen zaitzu, hoi ikustean, eta zei biltzen alko gara, bakarrik pistak eta hormigona ostatuek dauden bidetaik ezingo dugu xendeik ikusi, ez? Eta hori altxor bada, zeren bertze tokietan ibiltzen garenean, mendi bilaldietan eta ikusten dugu, ez dago apenas xendeik inon, eta hori da, abeltzaintza erabat desagertu delako. Eta hemen ere, mendietan animaliek izatea, hortara kontribuitzen du, ez? Mendiak garbi egotera. Ni horitzen naiz behin, badut hor anekdota nire aitaikin, preziski Gorramendire ganginen, ardi batzuk ikustera, eta nik orduen, ez dakit izain nituen 23 urte edo lako zerbait, eta lasterka ibilki ginen ardien gibiletik eta ni, momentu batean nekatu ginen, eta jarri ginen iztenpat, eta ni orduko ja mendien ibiltzen hasien itzen, eta kusten ziren Pirinioak. Eta erranion aite horiek dire Pirinioak, errantzaten ez, bai Pirinioa direla, jakako mendiek. Berak deitzen zieten jakako mendiek. Eta, hortan solasean eginela, gareak eta hitzen ziren, ez? Eta alako batean errantzaten aitek, hemen hazienda gutxitzen aide, eta gure mendiok soinu gabe ez dire deusi zein.
ez? Eta hori dut arront grabatu, bai, soinoi garen soinue, ez? Animalie beren soinue, eta bueno, horrek dakarrena ez da soinue galtzia bakarrik baizik, eta hori mendien garbitasune eta mendien esentzia bera, ez? Bai. Gorramendi mendia igotzen duen pista edo errepidera heldu gara. Hemendik, kilometro terdi inguruko igora daukagu. Berehala egongo gara goian. Ikusten duzuenez, hemen haizea badabil, eta zira ipini dugu. Bagoaz goruntz. Ea, noiz iristen garen. Ale! Ikusi dezakegun bezala, hementxe, baso baten erdian gaude. Baso hau pagadi bada. Pagadiek, dakizuten bezala, haien ezaugarriak dituzte. Pagoek, batez ere, egiten dutena zer da. Haien ostoekin, nahi dute beraientzat eguzkiaren argi guztia. Haien adarrak eta ostoak paratzen dituzte zoruaren paralelotasuna bilatzen. Horrek zer suertatzen du? Argi guztia beraien ganatzea eta beste landareentzat urria izatea edo argirik ez bizitzea. Horregatik, pagadi baten barruan freskotasuna dago, ze argi izpirik edo argi izpi gutxi eta bero gutxi sartu egiten da, orduan freskotasuna daukagu, eta zuhaizka eta landare gutxi ikusiko ditugu. Batez ere, pagadien edo pagoen ostoak.
Egun polita pasa dugu, ikusi dugu inguruko soroak, larreak, basoak, errekak, lepoak, eta gomendatzen dizuegu Gorramendira bisitatxo bat egitera. Oso importantea da Baztango edo Baztandarren historian, oso esanguratsua adibidez gure teleberrien eguraldien saiorako, ze hementxe goiko partean, errepetidorean askotan ematen dute nafar guztiko haize boladarik indartsuerak. Baten batek dakien bezala. Ez da hala, enara? Venga, urrenen arte, eta mila esker. Beno lagunok, iritsi gara Gorramendi mendira. Hemen kriston haizea dago ikusten duzuenez. Baina, bueno, egia da kriston bista ikaragarriak ditugula hemendikan. Baztango baiara guztia ikusten dugu hemendik. Aita Larrun mendia, Alkurrut, Auza mendia ere bai. Eta gaur ez dugu aukerarik asko ikusteko lainotuta dagoelako, baina hor Pirineoak ditugu eta elurtu da daude. Eta hori, hemen eskerrak ziria ekarri dugula, ze kriston haize bolada daude hemen goian. Eta hori, gogoratu beti, ura eta jana eramatea gora, hemen orain zer jango dugulako eta berehala ja beruntz abiatuko garelako. Beno, disfruta dezagun hemengo parajeaz, eta noski baita hor urrunean itsasoa ikusten. Venga, bagoaz berantz. Ale, aio! Beno lagunak, iritsi gara Amaiur herrira, gaurko mendia Gorramendi mendia izan da, eta 12,5 kilometrotako ibilbidea geratu zaigu. Pista eta bidezidorra asko pasatu ditugu, eta goian bista ikaragarriak gozatu ditugu. Oso gomendagarria izan daiteke umeekin ere egiteko. Oso mendi egokia da. Gogoratu beti, motxilan, janaria, ura eta xira edo arropa eramatea. Besterik gabe, bukatu dugu gaurko ibilbidea. Bagoaz, Amaiur herriaz gozatzera. Gero ja bukatzeko, badakit mendigoizale trebea zarela, Bueno. eta orduan baita Baztango mendigoizaleen elkartearen kidea. Orduan aski ongi ezagutuko dituzu ez bakarrik Amaiurko mendia, baizik eta Baztango eta inguruko mendi guztiak. Zer nolako ibilbideak eta egiten dituzue? Bueno, normalean hilentetan atratzen gara, goizeko ibilbideak izaten dire, hau da, eguerdiko etxera itzultzeko moduen, 5 orduko ibilbideak edo, hortxe 15 eta 20 kilometro tartekoak, eta saiatzen gara Baztan eta inguruetako mendi ezberdinak ezagutzen. Eta gero, hortaik aparte, tarteka iten dugu kanpora irteren bat, eta nahiko klasikoak bihurtu direnak, zer gero ondotik bazkarie edo merindu afaria izaten da, eta hoi da Sagardotegira, Astigarrara, Oiartzundik abiatuta, bertze bat justo preziski igande hontan dena Elizondotik Hondarribire, naiz eta Biriatun akitzen den, eta gero hango elkarte batean bazkaldu, gero Nafarroaren eguna, herri urrats, olako batzuk, eta maiatzako Hondarreko igandean iten da Baztango itzulea, urtero, herri desberdin batetik abiatzen dena. Eta ez da Baztanera mugatzen, hoi inguruko eskualdea hartzen du ere bai Urdazubi Zugarramurdi, Ainoaldia edo Malarreka aldea ere, eta ez dakit zenbagarrena den, naiz ausartuko ertera, 20etik goiti seguro, baino hoitxe izaten da. Eta ibiltzen gara azaroa eta ekaina bitartean. Azkeneko ibilaldi izaten da Baztango herri deitzen zaiona, eta da herri gune guztietatik pasatzea, autobusian goizian goizik Almandozeraino, lineako autobusian, eta gero hortik akitzen da, uneraino etorri, Amaiurreraino etorri, eta Erratzun akitzen da, eta entxeiten da otordu txiki bat, hori izaten da 40 pare bat kilometro edolako zerbait. Eta giro honean, normalean ezagutuko ez ginuen jendea ezautzeko modue,
eta batez ere ingurue zautzeko modu bikaina. Mila esker Isabel, zaigu berriz ere urie. Hemen, hau izanen zen, baita ere bertako klima edo beharko zuena, ez egin ditulako egun batzuk ere nahiko berotsuak, oso normalak ez zirenak, eta orain berriz torri zaigu udaberri ia negu giroa. Hoxe, eta onuragarria izan dela gure lurrendako. Bai. Mila esker, Isabel. Zeren. Bale, jarraituko dugu herria ikusten. Ongi da. Gero arte. Hemen Amaiurren aurkitzen ditugu baita jauregiak, alde batetik Arretxea jauregia, Borda jauregia, eta baita hemen Amaiurren aurkitzen dugu Gaztelu Zaharraren aztarnak. Amaiurko gaztelua, Nafarroko erresumaren azken gotorlekua izan zen, 1522an, Carlos enperadorearen tropak unatetorri, eta gaztelua inguratu ondoren hartu zuten. Hortaz, Amaiur baita beti izan da olako simbolo bat, batez ere nola izan zen Nafarroko azken gotorlekua. Eta hementxe bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Xaloa Telebista, zure eskura. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.